Bueno, sukaldean eta zure jatetxe bakarrik ez, telebistan ere ikusi zaitu. Behin baino gehiagotan, aizpea. Sukaldaritzaren munduan zer gehiago falta zaizu egiteko? Gauza asko. Bai? Ikasi berria gara, gaina Xarma proiektu berriarekin, aurten ja egiten ditugu 2 urte, proiektu berriarekin. Xarma eraberrituarekin? Bai, eta oraindik gauza asko falta zizkigu egiteko. Ibilbide motz honetan, ze balantze egingo zenuke bena den, jatetxearen ibilbide horretan? Ze Xarmak baditu urte gehiago? Bai, hori da, bai, 2008an hasi ginen, Antiguoko Xarman, eta, bueno, pixkat horra 10 urte zen ginen, eta azken finean, hori gure burua berriro reinventatu behar izan hori da. Zerotik ikasten da bat? Zerotik, bai, pixkat bai. A ber, gure basea inda daukagu sukaldari bezala eta gustatzen zaiguna sukaldatzea Xabitan eri, hori ja daukagu ja oso barneratua, baina bueno, proiektu honetan ikusi behar genituen gauza asko eta gauza ezberdinak egiteko gauza bilatu behar genituen. 2008an ez altzan krisi garaia. Baita ere? Bitirekin irikitzen un hori. Dicen que viene una crisis esaten zuten. Ostras! Eta goratzen nahiz egun horretan Xabita biok da, ze irango ditu, 2 urte, 3 urte gehien ez, Eta benean orain iritsi garen. Eta hor zaudete. Hala ere etorkizun goxoa ikusten diozue Xarmari, Xarma eraberritu honi, oraindik ere lanean eta ari zaren. Bai, ze kontzeptua asko aldatu da, gu ere beste bizitzako puntu batean gaude, disfrutatzeko momentua iritsi zaigula uste dugu. Hori ez, bezeroarekin konpartitzeko gauzak ari geha bilatzen denbora guztian, ez bakarrik ez sukaldean barneratua, baizik eta bezeroarekin pixkat interaktuatzeko momentua iritsi dela. Osea, ni jutema naiz, zuekin egongo naiz? Bai, noski. Mundago restaurantea? Grosen. Bale. Kursalaren frentian. Eta zuek eotezeate bezeroarekin? Bai, hori da, sukaldea irikita da, daukagu taberna goian. Ni egoten naiz asko tabernan ere, nahi dugu egin xeukukineko pintxoak ere, jendeak ikustea ere nola egiten diren gauzak ez. Eta gero eskailera batzuk daude, bera jisten zeanea, eta hor gaude ja sukaldea irikita, como... Eta zer dira, plater txikiola diferenteak edo tradizionalagoak edo nola da? Pixkat publiko guztientzat eginda da, pentsatuta dago, ez? Dago menu degustazio, berezi bat, alta kozina, deiturikoa, eta gero... Sukaldaritza pixkat elaboratu. Hori da, eta gero, nahiz ikusten. Zure irudiak ari da. Begiratu. Zer da beltzori, masa beltzori? Ogia. Hori jartzen ditugu guakamolarekin, egin den dugu ogi beltz bat txipiroi ez egindako ogia. Eta deitzen dugu txipinatxos. Txipinatxoa guakamolearekin. Oso ondo. Betidanik jakin izan ez du sukaldari izan nahi dezula? Bai. Beti? 9 urtetatik. Hori daukan ere hori menean, hori hor barneratua, baize, bueno, jaunartzako egunean hori bere garaian, gure garaian, zuek oso gaztea zeate, baina gure garaian oparitzen zian erlojuak edo kadenita bat, eta gero irikitzen zen kontu korronte bat, garai hartan. Etorkizunerako. Hori da. Zerura zazenerako. Ilusa de mi, nik hori esaten nien, ez? Sartu behar nuela dirua hor, kaxa horretan, nire jatetxea irekitzeko alditan, ez? Baina, ametsa horiekin zen biltza. Ametsa bai, gero, kaxa hoi, ez dakit nun bukatuzu. Hau oso polita da, bederatzi urterekin esan dugu, txikitasunetik hasi zinen zu, iritsi zara, jaun Andreok esan genezakia goi mailan ari gara. Eta gainera, goi mailan topa dezakegu Euskal Herrian, ze hau ere posible da sukaldean emakumezko bat. Bai. Asko zarete, hala ere, zirkuito horretan? A ber, beti egon gara sukaldean emakumeak, baina igual beste... Hori seguro. Atzerago ikusita, ez? Beti, igual... Kabeza visible edo... Bai, beti gizonak, hartzen direlako aurrean, ez da? Emakume askokin egin den lana beti, jefas de kozina, jefas de partida, beti emakumeak egon dira, ez? Zuberoan adibidez, emakume asko zian hortzeudenak, Zuberoan Hilario Arbelaitzekin, eta Arzaken ere, asko emakumeak zian. Hain zuzen, igual hori Baina da. ez parean daudenak beti mutilak dian, horrek asko aserratzen da, oso matxista da. Emakumeak egon dia, bizi osoan sukaldean sartuta eta gegorra saltzen dienak beti mutilak dia. Ez da juistua. Eta soziadadetan, emakumeak askotan ezin dute sukaldeetan sartu. Hori ez da juistua. Ez da bidezkoa. Ya está. Egia da, ikasten ditugun sukaldarien izenak eta askotan behintzat gehienetan gizonezkoenak izaten dira. Zuke barrutik errealitate hori nola bizi duzu, Aizpea?
A ber, egia esan, ani hasi nintzanean, ostalaritza eskolan, 30 ginenak, igual 5 emakumea ginen. Gaur egun hori aldatu da, 20 urte pasadia, 30 ez dakit zenbat urte pasadia, eta ja adibidez Baskulinari zenterren ez da holakorik ikusten. Horrek esan nahi du, aurrerantzean ez ditugula ez da galdera hauek egingo, ez? Bueno, azkenean, emakume asko egongo dira eta mundu honetan sartutak. Baita ere esan behar dut, nire garaian, sukaldari izatea zan ere kasua arraroa zan. Baina orokorran izaten zen, ez dut ikasi nahi, eta gurasoak, du ez ere egin nahi gure semeak edo gure alabak, eta gozen sukaldari eskolan sartzea, ez? Bai, Bai, ez zegoen hain ondo ikusita gure lanbidea. Zegertatu da, urteekin, Aldatzen ari da, aldatzen. hori da, sukaldari izatea ez da, hori da.